Orain arte nerean! Aio! Zup! Iepa! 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 Lotx, eta jakin duzu euria nola egiten den? Ez dugu euria egingo, potx. Hori ezinezkoa da. Eta orduan zergatik etorri gara tailerrera. Euria erakarri egingo dugulako. Baina horretarako euri makia behar dugu. Oh, eta nola dakizu hau dena? Amonari galdetu diot. Emakume horrek asko daki. Erdizorgintza da. Berak esan dizu euri makia nola egin. Ez. Hori interneten begiratu beharko dugu. Ekarri. Ea... hemen! Az gaitezen! Euri makila bat egiteko tutu luze bat beharko dugu. Goma eba zati bat hartu eta tutuaren zuloa baino pixka bat handiagoak diren bi borobil marraztu eta moztuko ditugu. Tutu! Ondoren, aluminiozko papera hartu eta espiral luze bat sortuko dugu tutu barruan sartzeko. Behin barruan dagoela, arroza botako dugu. Horrela sortuko da euri soinua. Azkenik, tutuaren beste aldea estaliko dugu hasieran moztu dugun borobilarekin. Zeta berre! Eta tutua apaintzea besterik ez zaigu falta. Koloretako paperak edo ariak erabili ditzakezue. Eta baita lumak ere. Bitxoak, Ai, primeran gelditu da, potx! Bai! Ai, oso polita geratu zaigu. Eta orain zer, airean astindu egin behar da? Ez dakit, amonari galdetuko diot. Nahi baduzu saiatu bitartean. Ea. Egin dezala euria! Egin dezala euria! Horrela ez! Makiari poliki bira eban behar diozu euriaren soinua simulatzeko. Jama bai, eta orain zer? Amonak dio, erritu bat egin behar dugula, baina hemen ez daukagu lekurik. Ai, entzun egin gaituela dirudi, begirate magikoa! Guazen Lotx! Guazen! Iepa! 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 Iepa!